Autonomia eta autoestima bi hitz baldin badia ere, bueno, nik oso erlazionatuta edo bata bestearekin lotuta ikuste jutela, eta horren inguruan jungo gea ikusten, desberdintasuna, baina parekidetasunea ere nola dakaten. Eta honekin, bai izango nuke, parekidetasun hortan, batez autonomian, haur bat autonomo agertzen danean, normalean, bere buruarekin eroso edo gustora sentitzen da, eta era berean bere buruarekin gustora eta autoestima eder batekin dagoen pertsonak ere bai ikasketa prozesuan, bai erabakiak hartzeko orduan, bai bere buruakin edo erlazioan besteekin egoteko moduan eragina izaten du. Beraz, hortikan ikusten dut erlazio hori autonomia eta autoestimaren inguruan. Gai honen inguruan nahi daunean zerbait gehiago erreparau, interesanta izaleko ikustea ze oztopo izan ohi ditugun guraso bezala, ezta? Guraso bezala, nik uste, edo heldu bezala, bai pentsatzen deula, helduak, heldu izateatik, gauzak badakizkigula, edo gauza batzu behintza bai, eta gaina esperientzia daukaula, ezta? Orduan, ikusten geha jakitunak, nolabait, eta, esperientzia dunak, eta aurrak, seme-alabak ikusten dugu ez dakitenak, eta beraz, erakutsi nahi diunak, esan inbertzaiena zer daun ondo, zer daun gaizki, zer daun inberdutena, zer daun ez, eta orduan hor, tarea hortan jartzen geha, eta tare hortan, esaten zein duten gaizki, zein berduten, zer ez dutenin, hor, eragina izaten egongo da, bai beren autonomian, eta baita bere autoestimoan ere. Horrekin lotuta esango nuke, badaola beste oztopo bat, dala guraso bezala izan ditzazkegun beldurrak, ze guraso bezala nolabait nahi deu, baita gure seme-alaba atzean ez gelditzea, edo gure seme-alabai gauzak gaizki ez jutea, edo gure seme-alabak ez sufritzea. Orduan, hori dana zaindu nahian edo babestu nahian, baita ere sartzen geha, eta egiten ditugu hainbat interbentzio, baita ere beraien autonomia edo autoestiman eragina izango dutenak. Autoestima ere, interesatzen zaigunez, ikusten hasten baldin bagea nola eraikitzen da, ze autoestima da norbeak bere irudiakin, nola sentitzen da, edo nola ikusten dan, eta nola sortzen da, nola sortzen dugu gutako bakoitzak ze irudi dauka edo nola ikusten naizen ni neurekin. Hori normalean gurasok, gure seme-alabak dauzkaten jokaera edo jarrera edo lorpenen arabera jutegea eraikitzen gure seme-alaben irudi bat, edo pentsatzen edo etiketatzen edo sailkatzen nolabait. Eta hau, gure mezuetan, gure beraiekin erlazionatzeko moduan, interakzio hortan sartzen goaz informazio hori. Eta gure seme-alabek ezin dute, ze haurtzaroan ezin da, bere sistema linbiokoak estilo posibilitauko beste zerbait, informazio hori bere garunean sartuko da, grabauko da informazio hori, ezin du kuestionau, esan dut bezala, eta informazio horrekin aktu hau ingo, reakzionauko eta jokauko du, bere jokaerak etorriko dia sortuta baita ere guk nola ikusten nahi gehan edo zer ikusten nahi gehan gure seme-alabengan. Eta horren arabera, gure seme-alabek ere eraikiko dute beraien irudi hori. Goazen ikustea ze modutara bultzatu edo sustatu dezakegun bere autonomia. Lehenengo pieza jarriko nukena da, aurrak pieza guztiak ditula bere garapeneako, eta garapen hortan modu autonomoan baita ere garatzeko. Orduan, pieza guztia dauzka, eta gure partetik behar duena bere potentzialidade hori loratzeko eta gaina modu autonomoan da baldintza egokiak eukitzea. Eta zein izan daizke baldintza horiek? Ze baldintzak lagunduko dute bere garapen hori modu hortan egiten? Nik 3 baldintza behintzat jarriko ditut, gauza gehiago ere sartzea baldin badazko, baina nik uste pilare hauek garrantzitsuak diela, eta horietako bat lehenengoa izango da, haur batek bere erreferente seguruarekin, hau da guraso edo hezitzaile edo zaintzaileekin, atxikimendu segurua eraikitzen dunean, modu hortan, berak bere potentzialidadea loratzeko baldintzarik egokitan egon daiteke. Eta zer da atxikimendu seguru hori edo nola eraikitzen da atxikimendu hori? Batetik aurraren beharrak asetuta daudenean eta behar eta zaina izenean, noski diala jatea eta loitea eta denok gure superbirentziako alderdi fisikoki behar ditugunak, baina batez baita aurraren beharrak sartuko ditut beharren barruan, kontaktua, seguridadea, babesa, jolasa, autonomia, disfrutea,
behar asko gizaki bezala ditugunak, gure seme-alabengan ere, horiek, atendituta daudenean, bere superbibentzirako daukan behar hori atenditzen denean gainontzeko alorretara zabaldu dezake, eta beraz, gai horietan ere jarraitu dezake garatzen. Orduan, batetik izango atxikimendu segurua bere beharrak asetuta daudenean, haur batei ematen diogun edo iritsi dakioken mezua da, ni behar hauekin ere, merezi dut, edo ni behar hauekin ere ongi etorria naiz, edo maitatua naiz. Eta berdin du, behar hauek asko dian, gutxi dian, demanda handikoa dan edo gutxikoa dan, dauzkaten beharrekin ongi etorria naiz, eta horrela baliotsua naiz. Hori da, baliotsua naiz sentitzea hor batek, bere irudia edo bere imagen hori alineatzen junetoko benetan beha zein dan. Bigarren kolumna edo bigarren pieza importante bat baldintza lagungarritarako, esango nuke, umearen beharrak asetuta edukitzeaz aparte, umearen aspektu bakoitzean, bere erritmo propioa ere errespetatzen duenean edo posibilitatzen duenean, hor batei ere, aiga esaten, bere erritmoan eta bere gaitasunetan ere konfiatzen deula. Hor bat, bere momentua danean, prest da honean, alor hori konkistatzeko, eta gaina bere interes edo motivazio propioakin deskubritzen duenean edo lantzatzeanean, horrek posibilitate guztia dauzka, lorpen hori edo ikasten edo esperimentatzen aidan hori, hortan, emaitza gustokoak edo emaitza onak eukitzeko, eta beraz, bere informazioa edo hortikan aterako duen konklusioa izango da, nik balio dut ontako, edo ni ontan, ondo jute zait, edo nik, edo zer gauza, nire momentotan, nire gogoak atenean, danakin aldet, Aldiz, gure iruditzen zaigulako ume honek jakin behar du, edo beste hau edanak ikasi du orduan gureak ikasi beharko, eta hasten geanean, nolabait animatzen edo forzatzen ez danean bere momentua, gerta daiteken, probabilitateekin gerta daitekena da, aur hori hasteanean frogatzen eta ikasi nahian gu erakusten ari gean hori, posible da gauzak ezertetzea, bera nahiko luken bezala, beraz frustratzea, eta horrekin batea lotzea, igual ni ez naiz gai edo nik ez dut balio. Egoera horietan, ulertzea ez da hain erresa zuertauko guraso ontzat, eta usteet, hirugarren atal hontan, ulermena edo ulermen hori eman nahi dionean, lehendabizi ziurtau behar deula, gure seme-alabak ulertzea, bere jokaera horiek edo jarrera horiek ikustatze etzaizkigunean, ez dula esan nahi ados gaudenik eta dana onartuko deunik, gauza bat da ulertzea, eta beste gauza bat da ados egotea edo hori permititzea. Ulermena eman nahi dionean pista izan daiteke, hasi naiteke irikitzen edo aukerak zabaltzen, ikusten hasteko ze motibo, ze hipotesi egin ditzazket, ze aida esperimentatzen gure seme-alaba, pantailan aurrean dagoenean, edo kalea aztunean ertetzen, eta nahi detenean kalea ertetzea, edo egiten nahi da hortan. Ze motibo, ze hipotesi, zertarako balio dio gure seme-alabai egitea egiten nahi da hori modu hortan. Hori irekitzen hasten naizenean, behar bada topatzen gea, gure seme-alabak igual, baian azkatuta daudela, egun osoan eskolan egoteakin, eta arratzaldean eskolatik irten, eta bendikan ariketak edo azterketak edo liburuak irakurri behar izatearekin. Eta modu honetan, behar bada hasten baldin banaiz karpeta hori edo ate hori irikitzen, ikusi dezaket, aurrak, behar bada nahi duela baitare bere aukerak edo bere erabakiak hartzen jutea, bere denbora ere antolatzea, berai gustoko litzidoken edo berai bibratzen edo gustatzen zaizkion gauzekin, eta behar bada deskonektatzea ere behar izan dezakela. Eta hori ikusten hasten naizenean, igual, ikusten dut baita ere, igual, beste hor baten kasuan, justu kontrakoa dela, ez, egin nahi ditula, baina hain galduta daola, apoioa behar dula, edo norbaiten akonpainamentua behar dula, edo ekiz arrazoi izan ditzazkela, orduan, hemen ez da horrezeta magiko bat, ulertzeko, baina magikoa niretzako da ikustea jokaera edo jarrera guztien atzean, gure seme-alaba, baina baita guk ere, guretzako importantien aspekturen bat zaindu nahian gabiltzala. Eta hori ikusten hasi gaitezke. Eta hori ikusten hasten geanean, ikusi ezakegu inkluso
pertsona hontan, gure seme-alaba hontan zerbait ederra ere badaola. Harribitxi, diamante edo aspektu edo ezaugarri ederrak daudela. Lehenengo parte hontan gelditzen bagea ulertzearekin eta harribitxi hori topatzearekin, uste harribitxi horiek topatzen ditugunean hau, independientemente ikusten baldin badeu, ezta, ariketak egiten ditun edo ez, horren atzean aur bat daola, bere beharrak zaindu nahi dituna eta ezaugarri ederrak dauzkana. Zeste zuen nahi, zuen seme-alabak izatea, gauzak garbi dauzkana, kriterio propio daukana, disfrutatzen dakilena, harremanak ere zaintzen dituna, hortxe dago bat. Bai? Oain, falta zaigu, bale, hori gustatzen zait, eta aldi berean, ni guraso bezala ere ziurtatu nahi dut, ariketa horiek ere ingo ditula, edo euskaraz hitz egingo dula, edo kalea ere irtengo dula, ze batzutan justu kontrakoa da, guraso batzuk ordainduko lukete, beraien seme-alabak lagunekin ikustearren, edo kalea irtetzen egotearren, bale? Orduan, horren kudeaketa ulermena eman ondoren, jungo gea ikusten guria ere adierazteko eta hortikan elkarrekin soluzio irtenbide batzuk topatzeko. Ze jarrerak lagunduko digu guzti hontan eta batez autonomian? Bueno, ustet batetikan gure seme-alabak beraien erabakiak hartzen jutea edo aukerak ematea beraien erabakiak hartzeko ezinbestekoa izango dela. Bere bizitzarako ikasketarako espazioa ez bade usten, ustetik posible izango dela gure seme-alabek ere, garatzea beraien autonomia eta beraien bizi propio hori, bere bizi proiektu propio hori eraikitzen jutea, ezta? Eta honek gurasoei eskatzen diu gure jarreratan kontrola askatzen jutea. Normalean gurasok edo asko behintzat nahi deu, seguru sentitzea eta seguridade hori dana kontrolpean eukiaz ikasi dugu eukitzen. Eta hemen, pixkanaka, noski baietz, aurra txikik dienean, gauza gehiago, egongo diala nire gain, baina pixkanaka kontrola hau soltatzen eta beraiek ere esperimentatzen jutea, beraien ikasketa prozesuak ere asumitzeko gure rola izan daiteke. Eta hemen, kontua dago, prest alnaon kontrol hori askatzea, jakinda edo asumitzen behar bada hanka sartuko dula, behar bada zerbaitetan ez zaiola hain ondo jungo, eta hor ere akonpainatu edo bide lagun izan daitekela berarekin.